Kaixo, ni tutorea naiz eta nire ikasleen gurasoen mezuak leku berean gorde nahi ditut. Hemen etiketa bat sortu nahi dut, karpeta bat sortu nahi dut, eta hemendik aurrera jasotako mezuak, gurasoen mezuak, gordetzea leku berean. Nola egiten da hori? Horretarako, karpeta edo etiketa bat sortu behar dut. Nola? Sakatu sortu etiketa eta idatzi izenburua. Etiketa sortu dut. Orain, automatikoki hona etortzeko gurasoen mezuak iragazki bat sortu behar dut. Nola sortzen dira iragazkiak? Sakatu ezarpenetan, iragazkiak, eta hemen sortuko dut iragazki berri bat. Nortzuk izango dira igorleak? Gurasoak, ezta? Hemen dago koska. Nola idatzi hemen? Guraso guztien helbideak. Horretarako, ireki kontaktuak aplikazioa. Ziur nago talde bat sortu duzula gurasoen helbideekin. Nik egin dudan bezala, adibidez, hemen daude guraso guztiak. Egina ez badaukazu, begiratu hemen agertzen den tutoriala, eta tutorial honetan azaltzen dugu nola sortu talde bat. Behin taldea sortuta, lortu behar ditugu helbide guzti hauek. Modurik errezena da esportatzen. Esportatu talde hau, bakarrik talde hau, ez guztiak. Esportatu. Excel orri batean izango dituzu helbide guztiak, baina ezkutatuta lortzeko hautatu lehenengo zutabea, datos, texto en columnas eta delimitados por comas. Bukatu. Orain bai. Orain, begira. Azken zutabe honetan ditugu helbide guztiak. Hartu, kopiatu eta beste dokumentu batean itsatsi. Izan daiteke blok de notas, edo nahi baduzu ere, izan daiteke Driveko dokumentu batean. Hemen daude helbide guztiak, baina kontuz! Gero, iragazki bat sortzeko hau da garrantzitsuena. Lehenengo helbidearen ondoan idatzi koma gehi O R letra larriz. Espazio eta hurrengo helbidea. Eta errepikatu hau guztiekin. Hau da, koma, espazio, OR, espazio eta hurrengo helbidea. Koma, espazio, OR, espazio eta hurrengo helbidea, horrela guztiak lerro berean izan arte. Bukatu dugu. Helbide guztiak daukagu lerro berean eta helbideen artean koma, espazio, OR, espazio dago. Bai? Orain, kopiatu lerro osoa eta orain bai. Goazen iragazkia sortzera. Sortu iragazkia eta hemen igorlearen atalean itsatsi helbide guztiak. Baina orain helbideak daude bananduta koma O R rekin. Helbideak guztiak batera jartzen baitugu OR honekin gabe ez da funtzionatuko iragazkia. Igorleak dira guraso guztiak, sortu iragazkia, ados, eta automatikoki karpeta berean gordetzeko, esan aplikatzeko etiketa hau. Hirugarrena gelako gurasoak. Zer nahi dugu? Sarrera ontzian eta karpeta honetan egotea? Edo ez geratzeko sarrera ontzian baizik eta zuzen karpetara joan? Hala nahi badugu, hautatu ere, lehenengo baldintza. Eta orain arte, 8 familiak mezuak bidali dizkidatenez, 8 mezu baditut. Orduan, aplikatu etiketa hau. Elkarrizketa hauei. Eguneratu iragazkia. Eta begira. Hirugarren A gelako gurasoen etiketa honetan badaude aurreko mezuak. Hemendik aurrera automatikoki hemen sartzeko egin dezagun froga. Hau da ama baten Gmaila. Eta idatziko du niretzat mezu bat. Iragazkian esan dugu sarrera ontzitik ez pasatzeko. Beraz, bai, hona etorri da eta bat agertzen da. Horrek esan nahi du mezu berri bat daukadala. Ireki etiketa eta hemen automatikoki gorde da ama honen mezua etiketa honetan. Erabilgarria, guraso guztien mezuak leku berean gordetzeko ikasturtean zehar. Eskerrik asko, agur!